Ikusle lagunok, arratsaldeon eta ongi etorri iparraldearen orena saiora. Gaur Hermion fragata edo gudaontzitik irikiko dugu gure leioa, izan ere larun batean zabalduko dituzte ateak, bertatik berritara barkua ezagutu nahi dutenentzat sarrera jada eskuragarri dituzuen Miarritze, Baiona eta Anguldeuko turismo bulegoetan edo visitbaion.com web horrian. Baina gaur Hermionez, berriki Baionan egon den Galeon Andaluzia barkua ezagutuko dugu sakonean. 17. mendeko barkuaren erreplika hain justu. Txirrindola elkartera ere gerturatuko gara, beren 10. urteurrenaren bilana egiteko, baina lehenik Miarritzera salto egin behar dugu, izan ere Erik Zemur ultraeskuindar kazetari eta idazle polemista izan baita bertan bere liburuaren aurkezpena egiteko aitzakitan. Astera goaz. Ehunka lagun bildu dira Irati gelaren aitzinean Miarritzen Erik Zemur eskuin muturreko idazle eta kazetari polemistaren presentzia salatzeko. Ezkerreko alderdi, sindikatu, mugimendu antifasista eta LGTB-ren eskubideen aldeko elkartek bat egin dute ekitaldiaren aurka. Nahiko ginuke olako pertsona bat ez ikustea Miarritzen eta Euskal Herrian bereziki. Jentsarekin ere ikusten dugu denek joko horretan txartzen direla, mitzatzen ari gira berataz bereziki. Arraza gorrotuagatik bi bider kondenatua izan da Zemur, baina bere erasoak feministei, ekologistei eta hainbat sektoreri zabaltzen dizkie hitz hartzen duen bakoitzean. Ekitaldia bere azken liburua aurkezteko aitzakian antolatu bada ere, oraindik ofizial egin ez duen, helduden urteko hauteskunde presidentzialetarako hautagaitzaren mitin itxura hartu du. Ikusten dugu, denetan Miarritzen bereziki afitxak badirela denetan, Zemur lehendakari, prezident. Beraz, egan nahi du, dituela gazte batzu ikusten ditugu argazkietan eta hor direla olako hauteskundeentzat. Eta liburu hori dela bakarrik ubertio delako bat. Barnean 1200 eserleku, ia guztiak beteta eta holtza, nonandik, liburua baino, mitin bat eman duen frantses bizitza edo balio tradizionalen aurkako kanpaina salatu du, hainbat sektoreren eskutik. Atzerritaren ustezko gainartzea ere plazaratu du, xenofobiaren eta rasismoaren eskutik egindako diskurtso populista batean. Dena den oraindik hauteskundetara aurkeztuko den ez du argitu ekitaldi honetan, gazte asko bildu dituen mitin honetan. Ken pixkat EFEN delako partidoarekin hola zela deia duela urte batzu, baina hor ikusi ditugu aski gazteak, 18 urtekoak eta beldur egiten du bai. Hamar urte bete ditu Baionan kokatua den Txirrindola elkarteak, bizikletaren erabilpena sustatzea eta garatzea du xede. Norberak bere kabuz txirrinda konpontzeko aukera du hemen, bizikleta zaharrei bigarren bizitza bat emateko. Hona etorri, bizikleta konpondu, ikasi konpontzen, hori izan zen hasieran duela 10 urte bizikleta elkartea sortu zenean, helburuetako bat hori zen, ez? Gero beste hainbat frontetan eta ere bakabiltza. 10 urte hauetan sekulako garapena izan du elkarteak. Hasieran lagun talde batekin hasi zen elkarte bat, hasieran danak bolondresak, ez genuen hemen gaur dugun toki hau bezalakorik, ez? Gero gaur egun 1600 pertsona bazkide gara, hemen ikusten duzuen bezala lankideak eta lanean bertan lan egiten duten langileak daude. Txirrindola gora doa, ez? Bizikleta berak ere eskatzen duelako, gaur egun bizikletak bere tokia eskatzen du. Eta geroz eta jende gehiago hurbiltzen da elkartera, txirrindak gizartean geroz eta toki handiagoa duen seinale. Aldaketa bat badago, ez, ekologiarekin, garraiobideekin, hiriaren biarrantolakuntzarekin, hor lan bat egiteko dago, eta argi dago duela 10 urte hasi zirenean zeuden bizikleta bideak justu bizikleta bide txiki batzuk zeuden, ez, gaur egun ari da sortzen, oraindik oso urrun gaude beharko litzatekenetikan, baino ari dira hori, ez, eta elkarte azkenen horrekin batera ari da azitzen. Egungo arazoetako bat mugikortasunarena da, eta ildo horretan hautetsiei dei egiten diete elkartetik gizartearen eskaera honi erantzuteko. Nahi bat badago,
baina jendearen aldetikan ikusten den arazoetako bat da, denek esaten digute ona etortzen direnean, ez ditugula bide egokiak horretarako, ez? Eta horretarako hautetsiek eta politikariek hor lan asko egin beharra daukate hori mugitzeko. Bide txikiak egiteko, 3, 4, 5, 6 kilometroko bideak egiteko, bizikletak abantaila asko dituela, ez? Autoarekiko, gaur egun hemen aurrean ikusterik besterik ez dago arratsaldero zenbat autoilara dauden, praktikoa da bizikleta alde horretatik, ez? Beraz, jende guztiak ikusten du hori, bizikleta bideak behar ditugu oraindik. 10 urtetan zabalduz joan da Txirrindola elkartea eta toki eta izen propioa duia da iparraldean. Berriki Baionan izan dugu Galeon Andaluziaren erreplika 2009an eraiki zuten Sevillan eta ordutik portuz portu dabil iragan hurbilaren lekuko. Es una réplica del siglo XVII. 17. mendeko erreplika bat da eta Espainiako erregetzak erabiltzen zuen bere garaian merkantziak garraiatzeko, urrea, zilarra eta ongailuak besteak beste. Indietako ibilbidea bezala ezagutzen dena egiten zuten. Que se llamaba antiguamente. Kanpotik guztiz egurrezkoa bada ere, egitura beira zuntzezkoa da, naiz eta ez dena aitzakia. Tiene 47 metros de eslora por 10 de manga. 57 metro luze, 10 zabal eta 3 masta dituen harribitxi hontaz gozatzeko. Aritza eta iroko egurra erabili dute bera ujanzteko. Consta de 4 cubiertas. Eta 4 ontzi gain ditu, artean artilleria gela. Proa, artilleria y cubierta principal. Merkataritza ontzia bazen ere, kainoiak zituen, izan ere, kolonietara utzi joaten bazen ere, material baliotsuak ekartzen zituen bueltan, eta defentsarako beharrezkoak zituen. Constan de 10 cañones, aquí hacían guardia todos los marineros que estaban encargados de ellos. 10 kainoi zeuden orotara, eta hauen ardura zuten marinel edo eskifaiak bertan egiten zituzten zaintzak, baina baita beren egunerokotasuna ere, jan, lo, jolastu eta abar. La cubierta, pero era donde pillaban. Gaur egun 20 pertsonek nabigatzen dute, ofizial eta eskifaia artean, baina garaian Eran 150 personas en aquellos siglos. 150 ziren eta leku gutxi zegoen guztientzat. Muy reducido para todos ellos. Egun nabigatzen duten guztiak bolondresa dira, irabazi asmo gabeko proiektua bai da. Ondare historikoa ezagutaraztea jomuga duena. Eta Viven bastante bien. Es un barco que llama muchísimo la atención. portuetan gogo honez hartzen dituztela dio, gaztetxoenek pirata barkuaren itxura hartzen bai dio. Mucha gente quiere saber qué hacían estos barcos. Eta 7 itsasoak zeharkatzen jarraituko dute, belak puzteko haizea den artean. Hau izan da zuei eskaintzeko genuen guztia gaurkoz, baina amaitu aurretik musika pixka bat ere bai, Rabel Festivalaren kari, Labek Aizpeka eman zuten kontzertuaren eskutik. Plazer baduzue, bihar arte.